Euskadin apustu handia egin dugu Europako Natura 2000 sareko 55 eremuen egoera ekologikoa hobetzearen alde. Gizakiok naturaren parte baikara, Salburuko hau bezalako naturaguneetan bizi diren beste espezietako bat baikara eta eremuok gure ongizatearen oinarri dira. Natura 2000 sarean giza jarduerak ez daude debekatuta. Eremuotan abeltzaintza, nekazaritza, arrantza edo turismoa egon badago eta egon behar du. Horrelako jarduera hauentzako aukera bat dira eremuok. Giza jarduera ekonomiko eta sozialak ingurumenarekiko konpromisoarekin uztargarriak direla erakusten duten eremuak. Izan ere, zenbait habitat eta basa animaliak zein landarek gizakion jardueren beharra daukate bizirauteko. Abeltzaintza estentsiboak sortzen duen paisaia naturala horren adibide da. Noski, Natura 2000 sarean ez dauden eremuak ere errespetatu behar ditugu, bertan bizi diren espezien ziklo biologikoaren parte baitira. Ona datorren ura ibaian gora mozten badute adibidez, gaizki ezta?